Kaixo Ane! Kaixo Ibeni. Zer zaude? Oso ondo. Men gogoan ekan, zure txoko honta etortzeko. Bai, ilusioa egiten da zuken egotea. Baita nire. Hain zulaika bateri jolera ez zagauzekoa. Ala nahi, bai. Eta nintak idala zuken asiagak izatzen 2007 eta 2010 urtean. Piskat lentxio, ni hasi nintzen oso gazte hasi nintzen, jotzen, 6 urtekin. Zarautzen nire generazioko musikaritanak pasagea Kame izan hau musika eskola batetik. Eta bertan hasi nintzen ikasten, hasi nintzen egiten solfeo eta bateria ikasketak. Eta orduan dikan jotzen dut. Profesionalki 2012tik gutxi gora bera, baina bateria 6 urten eskanetik. Lehenengo taldea zagauztaga izan zen okerez banago. Bai. Ze talde za? Zan talde bat izena zula Garabi. Garabi. Hori da. Investigatu duzu, ez? Bai. Bai, zan Garabi izeneko talde bat, eta bertan ginean, bertako zarautzeko 5 lagun. Oier, Asier, Oian eta Mikel, eta ni. Musu bat horiei. Musu bat aiei, eta oain gaur egun Oier eta Oianekin jarraitzet beste talde baten izen haula Lutopet. Ez dakit ezaguna zaizun. Bada zarautzeko beste proiektu bat, eta oain jarraitzen dugu elkarrekin. Así que gu irurok bintzat, goaz jotzen elkarrekin 10 urte baino gehiago. Eta zer urtetako musika da Lutopet? Lutopetekin ite deuna da, ez dakit, amerikana edo deite zaion estilo antzekoa dela pop eta folk arteko nasketa oso berezi bat, oso sonoridade estatu batuar bat. Eta ez dakit, oso guztua gaude estilo hori jorratzen. Gaina Oierrek asko ezagutze du estilo hori eta beak oso ondera matea ditu proiektuan zehar. Zer nahi denboa erango izue proiektu horretik? Hasi ginean 2012an. Nik uste Garabik iraunzula 2007tik 10 arte gutxi gora bera, eta gero 2012tik gaur egun arte Lutopetekin gabitza. Zer ondo, eta abakazta izan duelo, zer nolako hauera edukidu jendea. Nik uste talde guztiak bezala ez, pixkanaka jungea. Adibidez, azkenengo bira Victoria Eugenian bukatu genuen, eta egia esan, pixkanaka bagoaz, hor, apurka, gero ere, sorte asko eukideu aukera kolaboratzeko artista handiakin. Arkaitzkano biletrak egin dizkigu behin baino gehiotan, Rafa Rueda dago gure taldean, nahi esan, talde oso potentia. Guretzako bintzat, guazekin ala gure artean jotzen gaztetan ikuste dugu hain zerekin gabiltzan lanean, eta esate dugu hau. Pertsonalki zer sentitzezu bateria jotzen duzuna? Nik zoriona. Zoriona. Bai. Niretzako bateria jotzia eta orokorrian musika itia da privilegio bat. Da gehien betetzen hauna eta erosoen sentitzen nahi zentukia. Etxean bakazu bateria. Etxean urte askotan eukiet bateria bat elektroniko hauetakoa. Ite dituzula bakizu kaskoak jarri eta inorrez ez molestatzen. Baina azken aldian ja dakat pixka abandonatuta. Eta juten naiz edo ensaiatzeko lokal batea edo, oain nola musikenen ikasten nabilen karrera egiten nahi naiz, igual bertan ikasten. Saiatzen naiz ikasten benetako bateria baten. Eta hola, etxekoak ez ditut molestatzen. Bideo batez. Eta bateriak niretzeka bat. Esan? Musika komposatu daiteke bateria batekin. Bai, azkenean musikak 3 alor dazka. Dakazu, erritmo alde batetik, melodia bestetik, guk danok kantatzen duguna kantetan, eta gero harmonia, diala akordiak, eta esango dugu melodian laguntza bat dianak. Eta beti, zuk dakazu hastia kanta batetik melodiatik, edo erritmotik hastia badakazu. Orduan, nahi gertatu izan zait, iritsi lokal batean saiatzea, erritmo jakin bat joga, nahi interesgarria irutzen zaitena, eta kanta bat hortik atea. Zergatik, Zergatik, askotak komposatzeko
garaian Bai. pentsatzen da gitarra. Edo pianoa, ez da? Eta zergatik ez bateria batekin hasi. Bai, azkenean 3 atal horiek bete behar dira. Erritmoa, harmonia eta melodia. Orduan, zeinetatik hasi, bueno, azkenean konposatzailean kontua da. Hala, badago, nolaten hasi zinean Benito elektronika. Baitu, nik dakat sorte handi bat dala David Gorospe, dala Benitoren bateri jolea, eta Gozategirena, eta Alexu Bagorena, da bateria bat oso maila altuan jotzen da bilena, da nire laguna txiki-txikitatik. Biogea zarauztarrak, urte berdinekoak, eskolara elkarrekin juginan, eta institutuen elkarrekin juginan, orduan dakau harreman bat txiki-txikitatik. Orduan, Davidek ikusi zunean, ukizula agenda problema bat, bi kontzertu zeskala elkarrekin, ustet Alexu Bagokin bat eta Boiestia Benitokin, nahi ditu zian, galdetzeko kubrituko nion bere utxune hori ez da. Eta nik esan nion, azteko eskerrak eman izkion, eta pare bat kontzertu initun Benitokin eta horra ezagutu nuen. Eta, niretzat izan zen privilegio hitzela, eta Davidzi eskerrak eman izkion. Eman izkion eskerrak. Eta esperientzia aldetik oso, esperientzia aldetik izugarria, aparte, daroak egun Benito zer dan euskal musikantzat. Eta aparte berekin jotzeuten musikariak asko ezagutzen dituen aurretik, eta Xami Severio ezagutzen duen aurretik, Amaiur ezagutzen duen aurretik, eta haiekin holtzako partitzia niretzako izan zen kriston esperientzia eta kriston plazerra. Angelun. Angelun zurekin baita, bai. Eta nekonak beste guriasitate badaka. Benito gena bestiak formalak dira eta kontzertuak ere formalago. Bai, lasaiak dira. Lasaiago. Zemoluz eraman zenun hori. Ondo, azkenean nik uste musikari bezala, edo nahi agian da nire gauza bat, baina nahi gustatzen zait kontekstu ezberdinetan egotia. Ez zait gustatzen demo guztian egotia estilo baten edo beste baten. Gustatzen zait gauza ezberdinak jotzea zegoela pixkat erronka badan niretzate bai. Orduan gustatzen zait, eta Benito musika adibidez bai dela erronka bat, volumen aldetik, da suabe, goxotasun handiakin. Eta hori bada desberdina, baina bere gauza oso onak da azkane bai. Orduan oso guztua azkenean hori. Musika estilo ezberdinak jotzea beti da. Nahi behintzat beti gustatu izan. Asko ikastea beti. Eta holartzekin adibidez, nolartz. Antzeko, olartzen bateri jolia da Uriol Flores, Izaroren bateri jolia, eta lagunak aspalditik baita, eta beak esan zian hori, kontzertu hortan baita ezin izango zula jo, eta nire ditu zian, da nire kontzertu eritea, eta oso guztua, oso guztua. Baina baita Amaiurrekin, gero aspaldiko lagun batekin, Ander Ederra gitarra joliakin zarauztarra baita, eta aspaldinekan berekin jotzeko gogoa, eta alizan genuen legoan, hori gu ezagutu ginen egunean. Gu ezagutu ginen egunean. Bai. Eta engantzatu ginen. Bueno, gozada bat, plazerra handetzen. Eta nire esan nion, urrengo egunean, egiten egon ginen, eta esan nion, detaile bat guztatu zitelela kajoia gena. Gogoratzen naiz, bai? Nolatan. Olatzen nahi zituen... Ez dakit, azkenean olatzen kantak, nahiz eta kontzertu izan lasaia eta horrela, kantak oso desberdinak dira haien artean. Eta kanta batzuk daukate sonoridade bat, eta beste batzuk daukate beste sonoridade bat. Desberdin sonatzute. Eta iruditu zitzaigun, kajoiak, bateriak baino beto betetzezula, kantak eskatzezuna. Beti azkenean, musikan nik uste garrantzitsua dela musikai ematia beak eskatzeguna. Orduan, iruditzen egun bateria etzala agian perkusioa lorrian instrumentu egokiena. Igual kajoian soinua polito gehatzea hemen, da esan probatu ingo dugu. Eta eraman un kajoian saio batea, eta ikusi genuen argi eta garbi kajoia zala. Instrumentu egokiena, eta gero ikusi zenun, kontzertuan oso ondo fijatu zinen bezala, inun pasanetzan aldo batea, da gero bestea. Ogoratu, eke hori, fijatu nintzen, lehenengo momentu,
zegoetan, aizkotaneko intuizio hona daka. Bai, horre uki zenun behintzat. Eta izan, hemen zego gai dago. Bai, asmatu zenun. Zendatu eguneko kontasuna handu. Oantxe bertan, esan dizuten bezala musikenen ikasten nabil, bateriko karrera egiten nabil, eta normalean klasea jutia izaten ere egunerokotasuna, astetardian klasea joan, edo bestela zarautzen gehatzen ez ikasten, edo dena delakoa. Eta kontzertuak daudenean, edo ensaioak daudenean, lanea. Orduan, saiatzen ez bi horiek uztartzen, lan alde batetik eta ikasketa bestetik. Bueno, agutu bai da, nire... Ja? Azkar pasa zait, Ninako nuka musikai bidale pertsonai ezagutzen ditugunak Benito eta Olatz bidaleko dugu. Vale. Muixo handi bat, Benito eta Olatz, eta nire aldetik placer bat zuekin musika konpartitzea. Espero ala izatea, hemendik aurrea baita. Eta gaitxinari. Eta gaitxinari baita. Estela igual azertuko zen. Hola, eta zuriana, mila. Zuri egin, placer bat izan. Eta zeragotu, eta bidaleko diago beste musika guga ikusi. Hala, baita. Ama gaita. Zuentzako. Agur. Gero arte.